neska bat zegoen institutora joaten bere aitarekin duela 2 urte bere ama hil zelako. Klaseko azkarrena da eta gauza guztiak, lan guztiak lehena amaitzen ditu. Badiora ateratzen denean, neska bat eta mutil bat hurbildu zitzaizkion eta hasi ziren esaten. Hamaiketakoa, bueno, venga, bagoaz. Gimnasian zankadila jartzen diote bera galtzeko. Institututik ateratzen denean kontatzen dio bere aitari. Zelan egon zela eskolan? Txarto, jo didate eta zankadila jarri didate. Azkenean aita neska mutil laguna joaten du eta gauzak esaten ditu. Baina hori ezin duzu egin. Bale, ez dugu berriro egingo. Barkatu. Bale, barkatzen dizuet.